Kaixo, urtez urte, egunez egun, zuekiko gertutasuna eta harremana lantzen saiatu gera. Eskerrik asko, emandako guztiagatik. Eta hori izango da gure atez atekoa. Harremana eta gertutasunaren bitartez, aukera guztiak landu. Han Ebeitia Arriola naiz, eta zure etxeko ateak ireki gaitzasun gatoz. Elgoibar oinarri, Elgoibar helburu. Hau izango da gure atez atekoa. Gertutasuna eta harremanaren bitartez, Elgoibar hasi arazi.